Oian edermilioko ligan izena eman baduzu, pauso hauek jarraitu behar dituzu txapelketan parte hartu ahal izateko. Azteko, gamerauntzia.eus webgunean sartu behar zara eta zure erabiltzaile eta pasahitza sartu. Horretarako, sartu botoi berdean sakatu behar duzu. Ondoren, zure erabiltzailea eta pasahitza gehitu. Urrengo pausoa erabiltzaile menua irekitzea da. Bertan, profila editatu sakatu behar duzu. Horren ostean, plataformak botoia sakatu behar duzu eta bertan Minecraften inguruko informazioa gehitu. Zerrendan zure Minecraft bertsioa hautatu behar duzu, Java edo Bedrock. Kontsola batean ari bazara edo Pocket Editionean ari bazara, beti Bedrock aukeratu beharko duzu. Ondoan zure Minecraft erabiltzailea sartu behar duzu. Adibidez, Minecraft zalea 4. Oso garrantzitsua da erabiltzaile izena ondo idaztea, bestela ezingo zara zerbitzarira konektatu. Honekin datuen gestioa amaituko duzu. Otsaiaren batean Minecraft zerbitzaria irekiko dugu, eta horrela minijokoak txapelketa baino lehen frogatu ahal izango dituzu. Zerbitzarira konektatzeko, Minecrafteko sarrera nagusian multijokolaria hautatu behar duzu. Jarraian, gehitu zerbitzarira sakatu behar duzu. Zerbitzariaren izenean Oian Eder Minecraft idatzi, eta helbidean oianeder.gamerauntzia.eus. Gero, ados botoia sakatu. Orain, zerbitzarien zerrendan Oian Eder zerbitzaria agertuko zaizu. Zerbitzaria aukeratu honen gainean klik eginez, eta ondoren batu zerbitzarira sakatu. Automatikoki zerbitzarian sartuko zara, eta Oian Eder txapelketako sarrera nagusian agertuko zara. Txapelketaren egunean, zerbitzarira soilik zure txanda denean sartu ahal izango zara. Hemen dituzu minijoko bakoitza jokatzeko ateak. OITZ, TNT Run eta Build Battle. Antolatzaileen argibideak jarraitu beharko dituzu Discord bitartez eta beraiek agindutakoak egin. Joko bat hasteko jokoaren atea zeharkatu behar duzu. Behin atea zeharkatuta, minijoko bakoitzaren prestaketa hasiko da. Adi egon antolatzaileek emandako argibidei. Bidali dizugun PDF-ean informazio gehiago aurkituko duzu eta txapelketaren egunean argibideak ere jasoko dituzu. Txapelketa bitartean, Gamerauntzia elkartearen Discord zerbitzarian konektatuta egon beharko zarete. Bertara sartzeko esteka bidali dizugu, eta bestela, Gamerauntziaren webguneko portadan aurkituko duzue. Behin zerbitzarian sartuta, menuan behera egin beharko duzue. Oian Eder Minecraft txapelketa bilatu eta zabalik dagoen gela bakarrean sartu behar zarete. Bertan antolatzaileak entzuna ahalko dituzue, baina zuek ezingo duzue hitz egin. Gogoratu, otsailaren 4-ean, 6-ak 20 gutxitan, bertara konektatu behar zarete.